Uriarte Andrea, gaur Ela, Lab eta Este sindikatuek martxoaren birako mobilizazio bat deitu dute, oraindik ere nolakoa izango den ez dute esan, kale mobilizazio bat izango dela esan dute, berten dekretuaren aurka eta arrazoien artean esango dizkizut. Erreforma inposatzailea, zentralizatzailea, uniformatzailea, espainolizatzailea, atzerakoia, adoktrinatzailea, segregatzailea eta elitista dela esan dute. Bueno, batetik zer iruditzen zaizu era honetako mobilizazioa deitu izana? Badakigu euskal sistema, hezkuntza sistema osoa kontra dagoela, ez? Mm-hmm. Eta horretaz, bueno, egon dira ponentzia ezberdinak eta postura ezberdinak eta bueno, nik ulertzen dut olako postura eta horrelako planteamenduak egitea. Dena den, gu jarretzen dugu lan egiten, osea, abenduan justo sartu berria junintzen Madridera bertekin. Biharamunean edo, ez da, gutxi gora bera. Bai, pues bai. Ez da 48 ordu pasata eta hor Madrilen nengoen. Eta bueno, pues hor egin genuen planteamendua zen, pues bueno, pues guztiz kontrakoa. Hor marra gorri batzuk daude, batez ere bueno, nik azpimarratuko nuke bi, baina bueno, eta hor egin genuen planteamendua. Eta horretaz ari gara pixka bat lantzen, ez? Oraintxe aztertuko ditugu horiek guztiak. Gaur Isabel Zela Euskal Telebistan egon da, eta berak sindikatuen oso antzeko adierazpenak egin ditu. Esan du, segregatzailea dela eta aurrak bere goizegi bereizten dituela, zu laguntzeko prest dagoela. Horiek gaur entzun ditugun definizioak, zuk ze definizio egiten duzu berten dekretuaren inguruan? Zein da zuri datorkizun definizioa? Guk, batez ere ikusten dugu bi marra gorri, esate baterako. Alde batetik gure kompetentziaren kontrakoa dela, eta bestalde hizkuntzaren asuntuarekin, ez? Hau da, ez du bermatzen euskara, bere koofizialtasuna mantentzea, eta batez ere tratamendua euskara eskolarekiko ez da oso polita dagoena, zergatik ez du tratatzen behar den bezala. Hala, Google nahi dugu tratatzea, pues bueno, gaztelania bezala, baina bueno. Esan duzu, zure sailaren ardura hartu eta iaia 48 ordura ber ministroarekin egoteko aukera izan zenuela. Gauzak dauden bezala badirudi, eta gainera esan zenuten, saiatuko zinatela alde bietako bilerak egiten, baina badirudi beharrezkoa eta premiazkoa dela ministroarekin bilera bat. Eta, bueno, pues egon gara bilatzen eguna eta ja badaukagu eguna datorren astelenean arratsaldean Madrilera noa. Datorren astelen arratsaldean bilduko zarete. Bai, azkenean bai lortu justo pues eran egune eman zegoen ja data eta bertz bueno, ministroarekin bai. Eta zuk bi marra gorri hoiek azpimarratuko dituzkiozu batez bai, ere. Batez ere bueno pues guk badakigu datorren astean ere 24an uste dut estatu mailan eskola kontseilua deituta daudela. Eta orduan aztertuko dute ze aldaketak egon diren zirriborroan azkeneko bileretatik. Eta hor badaukagu gure posture. Kontua da, Gernikako estatutua indarrean jarri eta ia 35 urte pasa direnean, momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza sailean hainbat lan egin ondoren bert ministroa zizketan ari garela. Eta bueno, bat neurri batean itzali egiten duela Euskal Autonomia Erkidegoan orain arte egin dena, eta zure sailetik egin nahiko dena. Bereziki arduratzen zaitu egoera honek, edo uste duzu gainditzeko moduko egoera dela? Bereziki kezkatzen hau, eta kezkatzen gaitu. Baina, bueno, zailatuko gara, zeratik azkenean bera jarraituko du aurrera. Ezin dugu utzi hor, behar dugu zailatu behin eta berriro, berarekin zerbait aurreratzen edo adosten, ez dakite lortuko dugu. Bueno, aurre pauso txikiak eman dira, eta guazen ikustera berza erdagoen. Horrein dikan, bueno, prozedura jarraitu behar dugu, badaukagu pizka bat denbora. Eta ea ber horreta zerbait lortzen dugu. Sindikatuek esan dizuete aurre egiteko egoera honi eta ez ezartzeko dekretua. Bai, baina, a ber, gure ustez eskatzea ez ezartzea horrekin ez dugu zerrez lortzen. Hau da, zeratik, berak azkenean, estatu mailan lortuko du ezartzea. Orduan, modu honetan edo beste modu batean. Orduan, gu lan egin behar dugu, hobetzeko hor agertzen dena. Eta gutxienez ez zapaltzeko gure kompetentziak eta gure helburuak. Eta uste duzu Euskal Autonomia Erkidegoak urte hauetan lortutako kompetentziak ez zapaltzea lortuko duzuela akordioaren bidez?
Ez nago ziur, baina saiatuko dugu. Ez baldin bada hori lortzen, baditugu eredu batzuk, orain dela 50 urte baino gehiago Euskal Herrian martxan jarri zirenak, legearen aurka esan dezagun martxan jarritakoak, ez adibidez ikastolak dozkit burura. Esaten dizut, askotan erakundeetatik gertatzen delako, zuk orain esan didazuna, ez da, bueno, momentu batean ezarri beharko da. Ez du planteatzen Jaurlaritza honek momentu batean ez ezartzea? Oraingoz ez. Ezin dut esan, zer egingo dugun, bi hilabete barru edo zei hilabete barru, segun nola joten diren gauzak. Astelenean zita garrantzitsu bat daukazu eta horren arabera ikusiko duzue hainbat eta hainbat gauza. Zer horrek aipatu duzu zuen marra gorrietako bat hizkuntz politika dela, eta hizkuntz politikak eragiten dio, hizkuntz politikari eragiten dio, hain zuzen ere dekretu honek. Partido Popularreko presidente Antonio Basagoiti oso pozik ikusi genuen, berak esan zuen dekretua perfektua zela, besteak beste azken urteetan euskarak gaztelaniari egin dion erasoa edo nolabait bere lekuan jarriko duelako. Zuri iruditzen zaizu halako erasoa egin diola euskarak gaztelaniari? Nik esango nuke kontrakoa. Hala zeratik azkenean bermatu behar dugu bi hizkuntzen mai batean lortzea, eta orain daukagunarekin ez dugu lortzen, hobetu behar dugu hori ere. Orduan nik uste dut guztiz kontrakoa dela. Osa, orain planteatzen dena dekretuarekin. Legegintzaldi hau hasi berritan, Euskararen legearen 50. urte urruna ospatutzen legebiltzarrean bertan, eta, bueno, hainbat ahots entzun ziren, bueno, aurrera urratsak emateko. Nola ezkonduko dituzu, edo nola ezkontzeko aukera egingo duzu zure sailetik, adibidez, Alderdi Popularrak aldarrikatzen duen hori, eta beste gizarte honen sektore handi batek nahi duen aurrera urrats hori, askotan esaten duzuenean, hizkuntz politikek akordioan oinarritu behar dutela, ez dirudi akordiorako erreza dagoenik egoera? Ez da erreza, baina gu jarraituko dugu, behar dugu hemen kohesio sozial bat, eta horretarako bizikidetza behar dugu, bizikidetza linguistikoa. Eta horretarako hartu behar dugu orain arte egondan ESEP, eta hortik kanpo analizi bat, eta ezarri zen izango den indikatzaile berriak, eta hortik kan jarraituz.